guraso, non ikusten dugu, ardura bat hartzen dugu, ikusten dugu, Ibarrako piparra Ibarran bertan galtzen dela, ibartasun hori, ez? Igual, pixkat, Ibarrako jendeak non ez du ezagutzen, edo ez du berea bezala ikusten, ez? Eta hori, sortatzen dugu kezka hori, ez? Aber, herriko gazteek edo gure semeek edo danadalako, aber jakingo duen Ibarrako piparra zer dan, eta nonditan datorren, eta zertara erabiltzen den, eta hori den, ez? Ordu, irutxu ditzegu, zainizio eguna izan da, egun politu bat, kaskorako gurekin, gazteekin etortzeko, eta behiek ere ikusteko zer dan piparra, eta nola landatzen den, eta ordu, gure idea, horreneko idea izan zen, bertara, gure baratzera, gazte hauek ekartzea, piparra landatzea, eta gero, udarako eta gero, beraien, ere bueltatzea, beraiek, eta piparra hori biltzea. Jarra ditugu piparra batzuk, hilda batzuk eta preparatzeko, ez? Pixka bat, gomeek ezagutzen duten produktu hori, azpineten dagoen piparra hori, nola batxe, nola konsumitzen da hori galdetu digunen, belantxe izan dugu, azpintxotan hildak iman, nahi eta ekarri digu, pixka bat, hildak preparatzeko, piparra, antxoak, azitunak eta ogia. Eta ogikin, zera berezia kurritu zitzaigun egitea, eta ekarri dugu, Ibarrako piparrarekin egindako ogia. Da ogi berezi bat, esan dugu ez dela, eta, irinakin batera, Ibarrako piparra nazten zaio, eta ogi bat egiten. Guardarako sortu gera, eta hasi zaitezke dantzan.